Eta erlojuak lengo sentiduan dira, kartzeletako intxaurrak beti dira malau. Gerturatzerik ez duen esaera da hau, gerturatzerik ez duen esaera da hau. Gora demokraziaren autoritatea, betetzen ez baduten beraien legea, gosearen indarrak duen boterea, gaurko urak sortuko dun biharko lorea, gaurko urak sortuko dun biharko lorea. Askatasun gordinez berdin du sabela, baietz gosegarriak ase bete dela. Euskal sukaldeetako aulkiak bezala, Euskal sukaldeetako aulkiak bezala. Gosea preso dago, eta presoak gose, beste ustuen uztak joko aldu luzen, burniatzak erte, barne atxa ezen, baina urak mantentzan du